manager, gero zer denok denon rolak egin ditugu. Eta erabili ditugu materiala 3D piezak egiteko 3D impresorarekin, gero ping-pongeko pelotak sartzeko zuloetan, bozgailua musika entzuteko, ledak sartzen direnean pizten dira, eta gero azkena kaso handia. Bueno, gero proiektu pausoak, lehenengo izan da neurriak hartu, gero piezak moztu eta zuloak sortu, 3D piezak sortu, injatu eta piezak margotu eta azkenik montatu. Orain irakutsiko dizugu pixkat, nola funtzionatzen duen hemen, porque daka soinua eta bideokin ez dukoa. Orduan, suposatzen da hemen badaudela infragorriak, eta orduan, infragorriak daude konektatuta LED-etara, orduan, jartzen dezunean, pelota bat. Eta orduan, pintzerakoan soinua gelditzen da. Eta hori da gutxi gora bera hori funtzionando. Orduan, programazioan, esan ez egon bezala, Redboard erabili dugu, bereziki gauza gehiagik genitulako eta plakanetzialako sartu, ezintzialako hainbeste gauza sartu, pinak ez zaidalako. Eta orduan, erabili dugu Redboarda, eta hau egiteko bakarrekin duguna da infragorria ledarekin konektatua. Orduan, jarri dugu konexioak elikadura 5 voltioekin eta gero groundekin polo negatiboran, eta gero egin duguna da infragorriaren seinalea ledarekin konektatzea, infragorria zerbait detektatzen duenean leda pizteko. Biblioteko zatian ez dugu zailtasun handirik izan, zeren programazio erreza izan da, baina oso errepikakorra da, eta ikusten duzu bakarrik variable da, zulo bakoitzaren itzago, eta hemen egiten duena bi galdera dira. Infragorria detektatzen duen, zulo bakoitza bere infragorria du, eta variablea zeron dago, si ez dago pelota, zero dago, pelota barruan badago, variablea baten dago. Hori kumplitzen bada, hemen bidaltzen du app inventorrera mezua eta variablea batera aldatzen du. Eta gero beste jarri dugu itzaltzeko zen. Beste bi galdera egiten ditu, variable bat bada, pelota barruan badago, eta infragorria zero bada, ez badago pelota, beste mezu bat bidaltzea app inventorrera eta variablea zerora aldatzea. Eta app inventor biblioken esan dugun bezala, hartzen du mezuak, global bibliok berdin bat, bibliotetik mezua hartzen badu, aldatzen du variablea eta soinua, eta hemen soinua jotzen du, eta hori bakoitzarekin. Eta gero, produkzio musikaren kontuan, softwarea erabili dugun izan da Ableton Lighten, gero pistak totalean dira 8, eta bukle moduan daude, 4 segundutan, eta bi instrumentuak dira elektronikako instrumentuak. Eta hemen proiektuan bakarrik sonatzen ditu bi instrumentu, baina hemen ekarri dut proiektu guztiak eta hobeto ikusteko. Adibidez, haur bat nahi du bateria jarri, baitu. Gero nahi du piano bat daukat eta bateriarekin. Eta gero nahi du dena batera? Dena batera. Zamazioan zuloetxo guztia. Hori da, zuloetxo guztia. Orduan, edo ditugun zailtasunak izan dira, hasieran megaplaka erabili nahi genula, baina azkenean... Kaixo, gu Leire, Daniel, Loiana eta Jon gara. Eta guk supermerkatu kasaren proiektuak egin dugu, eta hau funtzionamendu nagusi ditu.
ezkerraldean hemen kasuagon barruan bizergo daude eta zinta giratzea egiten dute. Eta gero hemen jarri dugu infrared sensor bat eta produktua pasatzerakoan barruan dagoen soinua egiten du zumadorea eta leda pizten da. Esan duenez bi funtzionamendu nagusi ditu eta bideo batean ikusiko ditugu nola hemen barne funtzionamendua ez da ikusten grabatu dugu eta esplikatu dugu. Ikusten dugunez hemen dago plaka eta argi zentsorea botoia, zumadorea eta argi zentsoera zerbait azekatzen dugunean zumadorea pin moduko bat egiten du supermerkatuan gertatzen den bezala eta hemen dago zeruak zinta mugiarazten duena, baina gero esplikatuko dugunez jarri dugun materialen ondorioz pesoa gehiagizkoa da eta horregatik ez du funtzionatzen. Hau lortzeko bi blok erabili dugu, funtzionamendu nahiko erraza izan da, oso azkar egin dugu eta basikamente dira bi bloke nagusi, proiektuan ikusten den bezala bi zati nagusi ditu eta alde batetik botoia ematerakoan zerboak mugitzen jartzen dira eta gero infragorria zerbait detektatzean zumbadorea eta leda pizten dira. Proiektu honetan bi arazo nagusi izan ditugu, zintarekin eta zerboarekin. Lehenengo bakarrik zerbo batekin egin genuen, baina zinta ez zuen ondo biratzen, beraz bi zerbo jarri genituen. Eta gero zinta ondo biratzen zuen, baina materiala jartzeakoan ez zuen ondo biratzen eta 3 material desberdin erabili genituen. Lehenengo goma eba, gero plastiko modu batekin eta azkenean tela batekin, baina azkenean ez du lortu. Eta gero zerboa torlokura pegatzerakoan soltatzen zen eta arduan ez zuen ondo biratzen, batzuetan baina gero kentzen zen eta gero berriz pegatu behar nuen. Gero bekuntzak, pixka denbora gehiago edukitzea, hau egiteko. Gero tintaren atala, pixka gehiago politago egitea. Eta gero, sentsore honekin, barruan zegoenean, kartoiarekin ez zuen detektatzen, eskua ez, eta hemen jarri bari izan dugu. Amaierako hausnarketa, proiektua nahiko komplikatua izan da, esplikatu dugu arazo batzuengatik eta bukatu nahi genuen proiektua adibidez zinta ondo biratzen, baina azkenean ez du lortu eta gu gure proiektuaz harro gaude eta zoritxarrez ez da funtzionatu zinta, baina eta hau izan da guztia eta espero dugu gustatu izan. Kaixo, guk gure proiektua nola garatu dugun eta horrela esplikatuko dizuegu. Aurki dira, gaur, proiektuaren funtzionamenduari buruz, formazioari buruz, materialak, izandako arazoak eta hobekuntzak eta ausarketari buruz izan dugu dizuegu. Gu joko bat egin dugu eta pilota bat sartzen dugunean zulotik bekaldean sentsore bat dago eta orduan hemen, zerbo bat dago eta orduan gamelua aldeetara aurreraka mugutuko da eta topera amaierara iristen denean hasierara bueltatuko da. Hemen dago
hemen daude zerboa, hemen dago zerboa, eta soka honekin egiten duena da, zerboarekin tentsatu egiten da, eta gamelua mugitzen da. Programazioa egia esan simplea eta erraza izan da, baita ere zentsore berrien erabilpena, zentsore berriak erabili ditugu. Hiru galdera nagusi eginda dago, lehenengoa infragorria detektatzen duzunean, hau da, pelota botatzen duzunean eta saltzen denean zerboak 2 segunduz mugituko da, eta erdikaldean jarri duguna da, azkenean 2 segunduz mugitzen denean, batzuetan botatzen zuen finalean eta aztakastutan egiten zen, orduan, erdialdean jarri dugu, segunduaren erdian, segundu batean, finalera ikusten badu, ja bueltatuko da, egin behar du anti-clockwise eta egingo du kontrako direkzioa, hau da, atzerako joango da eta hasierara iritsiko da. Hasiera ikutzen badu, zerba, stok zerbo, hau da, egituko da, ja bukatuko delako jokoa eta berri hasiko ditzateko. Gu erabilitu ditugun materialak kartoia izan da proiektu guztiarako. Hemen daude gauza batzuk egurrezkoak direnak, baina ia dena kartoiarekin egin dugu. Gero margoak erabili ditugu, koloretako papera, eta hau da pixka bat zati fisikorako, eta gero programazioaren zatia egiteko plaka, zerboa, zentsorea, gurpila eta soka erabili dugu. Gure proiektuan izan dako arazoak desente izan dira eta azkenean izan dugu proiektua guztiz atera, baina arro gaude. Lehenengo arazoa plaka izan zen azkenengo momentuan errezitzaigun, eta orduan han konektatuak zeuden zentsoreak ziren funtzionatzen eta orduan plaka saldatu behar izan genuen. Gero beste arazo bat izan da zerboa eta soka, zeren hemen ikusten duzuten bezala, batzuetan ez du pentsio handirik, eta orduan gamelua ez da oso ondo mugitzen, eta batzuetan zerboa askatzen da, eta ere soka tentsio handia duenean, orduan dena pixka bat erortzen da. Gero gamelua ere zailtasunak izan ditu, zeren gamelua oso handia zen eta orduan pisu handia zeukan goiko aldean eta beheko aldean ez zeukan pisu handirik. Orduan alde guztietara mugitzen zen eta ere erortzen zen, eta orduan base bat jarri behar izan genion hemen pixka bat orekatzeko. Eta gero kaxa, neurriak ondo zeuden, baina gero margotzerakoan deformatu egin zen eta hemen ikusten dezuten bezala goraka joan da eta pieza batzuk ez dira oso ondo txasten. Gero plaka ere zitzaigun zentsorea gaizki jarri egiten nuelako, eta orduan besteki batetik hartu behar genituen plaka eta zentsorean. Gero zerboa, gaur apurtu zaigu zerbo makilau hartzen duen sokat, eta orduan tentsioa galdu da. Eta gero kaxa kartoizkoa denez, margotzean deformatu da. Eta gero zuloa gameluarena gaizki jarri genuen sokarekin, eta orduan beste zati bat jarri behar genuen. Eta gero ondo lan egin dugu taldean, eta lanbanaketa ona eduki dugu, eta ondo, oso gure proiektua ez dela oso ona, baina. Kaixo, gu Teresa, Diego, Xabi eta Bizen gara, eta egin dugu armario berritzaile bat mugikorretik zure arropa hartzeko. Nik izan nintzen tailerreko arduraduna, Bizen izan zen kapitaina, eta Teresa eta Diego egin zuten bien artean programazioa eta diseinua. Eta ideia zen, mugikorretik zure
arropa hartu, eta gero mekanismoen bidez aldapa batetik piztea eta zukatzea eta materialak egurra erabili dugu basea egiteko, nahi guztan dugu. Behian, egurra dago, gero erabili dugu kartoitxuriet, struktura handia egiteko, erabili dugu plastikozko papera barruko mekanismoak eta arropa ikusteko eta gero, ikusteak adibidez erabili garatzen dira. Terra, kola beroko pistola, mailua, hori abiratzen du aukeratu den arropa lortarten. Venga, va! Gu baina pintzado ari eta itorgea eta gure kotxe proiektua erakutsiko ditu. Bueno, hau biharrolak ni programazioa zoe arduratu nintzen, Aitor diseinatzeaz, Beñate tailerrean arduratu zen eta Izaro koordinatzu zuen lan guztia, baina azkenean deno lan egin genuen denbora azkustu genuen. Funtzionamendua nahiko simplea da, lehenengo hauek mobilaren bidez egiten dugu app inventorren bidez, botoi bati ematen jozu eta hemen dago aurrera eta aurrera jongo da eta horrela beste guztiak, baina gero argiak piztu daukagu kotxean argi sentsore bat piztean, argi gutxi dagonean piztuko diren argiak eta bestela itzaliko dira eta kotxe guztiak lokaten bezala horma batera gerturatzean alarma bat piztuko da eta gero eta gertuago gero eta azkarago. Gero erakutsiko dizugu modan. Guken ari dugun materialak gehiengoak izan dira egurra, egiteko estruktura eta gero iruden primagailuarekin gurpilak eta bolantea erabili. Gero guk hainbat sentsore ditugu, aritz esan duen bezala, hemen argi sentsorea dago, orduan argi gutxi dagoenean ledak pizten dira, baina hemen argi asko dagoenez ez da pizten. Gero baita ultrasoinua dago, zerbait notatzen badu soina egiten duela, eta gero hemen atzean aktuadore bat zerboak jarri ditugu gurpilak aurreratzera ezker eta eskuin joateko, baina azkenean ez dugu lortu. Gero gure zailtasuneko bat izan dira hartzeko gurpilak puntatzeko zatik marra honekin fundatu behar genituen, baina ez zigun ondo kuadratzen eta hainbat aldiz inprimatu izan behar dugu eta azkenean hori ondo ateratzen dugu, baina ez du funtzionatzen. Eta gero baita guk guztiak guk inprimitu ditugu Thinkiversetik atera dugun laguntzarekin. Egia da, hau guk Thinkiversetik atera dagoela, baina hau guk modifikatu izan behar dugu. Programazioaren zailtasuna esplikatuko dizkizuet. Hau da, bitloken bi serboak jarri genituen gurpilak mugitzeko. Hau jarri genuen Bluetoothen konexioa mobilarekin gertatzeko, gero bile eta aurrekoak, argi sentsorea eta ultrasoinua hemen aurrekoa, eta bozina jotzen zuen, baina ez du funtzionatu. Programazioa nahiko erreza zen, lau variable jarri ditugu, bat argirako, bat ultrasoinerako eta bi
bi Bluetootharekin. Eta bueno, nahiko sinplea zen, App Inventorrek hau guztia eskubikoa da Bluetootharekin konektatzeko, eta ezkerrekoa da mobilan botoi bat ematen zen dionean bi blokeko plakari mezu bat bidaltzen zion, eta gero bi bloke. Adibidez, bozina, mezu bat jasotzen zuen bozina ditzen zena, eta orduan zumbabereak soinu bat egingo zuen bozina dela, eta horrela guztiekin. Gero, beste aipatzen da, diseinatzeko orduan, neurriak, hasieran neurri txikiak hartu genitugun, eta gero kontratu ginen... Gure estrategiari buruz hitz egingo dizuegu. Lehenengo atala programazioa da, eta lehenengo App Inventorren erabilerari buruz hitz egingo dizuegu. Funtzionamendua App Inventorren egin dugu, ze oinarrizkoa izan da, eta zerboak mugitzeko eta temperatura eta esetasunaren balioak kalkulatzeko balio izan du. Gero hemen zerboa mugitzeko botoia dago. Hemen zerboa itzultzeko botoia. Hemen temperatura eta ezetasuna kalkulatzeko balioak botoi honi emanez kalkulatzen dituzu. Eta gero hemen ezkerraldean ezetasuna balioa agertzen da eta eskuinaldean temperaturarena. Hemen bitbloken arazo bat izan dugu eta sentsoreak ez zeuden. Eta orduan argi sentsoreak jarri izan behar ditugu eta hau arazo bat suposatu digu. Eta ikusten denez balio saltuak eman dizkigu. Eta hori ondo egiteko hirukorregela bat egin izan behar dugu. Eta hirukorregela ezin dugu proiektuan jarri ze App Inventorrekin balioak nola distortzionatzen dira eta beste proiektu batean egin dugu. Eta ezetasunarekin zerbait berdina gertatu zaigu eta oso balore altua ematen duenean ur gutxi duela esan nahi du, eta alrebez. Proiektuaren funtzionamendua nahiko sinplea da, bakarrik bi minizerbo eta bi sentsore berri erabili ditugulako, hemen temperatura sentsorea eta hemen ezetasunarena. Eta guk mugikorretik, Markosek esan duen bezala, bidaltzen diogunean zerboak mugitzeari, zerbo horietara pegatuta dauden makil berde hauek egiten dutena da goiko hau gora eraman, eta berriz bueltatzea eskatzen diogunean berriro haien hasierako posizera itzultzen dira haiekin estalkiak eramanez. Hemen ikusi dezakegu bezala norabide desberdinetara eramaten du motoitza. Eta gero sentsore hauen bitartez mugikorrera ere bidaltzen dizkio ezetasun eta temperatura balioak. Zailtasunak gehien bat hemen ikusi dezakegun irekitze sisteman eta sentsoretan aurkitu ditugu. Hemen ikusi ditzakezue pentsatu genituen irekitze sistema desberdinak, adibidez sistema laterala edo leba sistema, baina azkenean hemen bertan ikusi dezakezuen bezala erabili genuen sistema frontal bat, hau da, zerboak aurrean eta atzean jartzen. Eta azkenean sentsorekin ere arazoa izan genuen gehien batez genekiedako nun kokatu, eta osagaien kokapenearen arazo hori konponduak izateko alde batetik kaxa txiki bat eraiki genuen kanpoaldean, batez ere ezkentzeko lekua barruan zuen landariei, eta hemen ikusi ditzakezue erabili genituen osagai desberdinak, pila, bret, borra, plaka eta bat, eta erabili genituen sentsore eta zerboak eramanen izateko kaxa honetara, erabili genituen hemen ikusi ditzakezuen tubo batzuk ez ikusteko, eta luzagarri batzuk distantzia luzera eramanen izateko. Bueno, hobekuntzak. Hasiera batean pentsatu genuen, barruan led batzuk hartzea, ibentzean berri jarraitzeko
erabiltzen, eta azkenean ez egon eman denbora eta ez genituen jarri. Gaiaren alboko zati hauek beharrak baino txikiagoak dira, orduan makillak igotzean altxatzen dute plastikotik eta ez kartotikan, eta kartotika altxako bat ziren hobeto geratu zen. Zeruak ere bai, atera egiten dira proiektutik eta ez bazitan aterako estetikoa geratuko zen eta denbora gehiago ekiko harko genuke bilatu zerbait hobeto disimulatzeko edo. Materialaren mozketa ere ez daude dena argazkian ikusi diturik zilat hobeto hobeto lijatuko genuen eta txukunago geratuko diturik. Eta hasiera batean ere pentsatu genuen, landariak automatikaki ureztatzeko modu bat bilatu algenuela, baina ez dugu izan denbora nekorik eta azkenean ezin izan dugu jarri. Hausnarketa, talde lana eta gauzak egunean eramatearen garantzia ikusi dugu. Gure taldean, gure kasuan denak hartu dugu parte eta saiatu gara hasieratik gauzak egunean eramaten. Eta denboraren kudeaketa ere oso garrantzitsua izan da, guk gauza asko nahi genituen jarri eta orduan hasieratik hasi ginen ordu ekstrak sartzen eta orduan más o menos iritsi gara proiektua gustatzen zegoen tokinetik. Eta egun hau izan da dena eskerrik asko entzuten. Egunan, gure proiektua IESBOT izena du. Zuta hasi ez egiten duelako, zu gertu detektatzen zaizunean alde egiten du. Aurkibidea, lehenik eta behin zailtasunak argituko ditugu. Zailtasunak, lehenengoa izan da denbora, bukatu dugu azkenean, baina azken astean justu ibili gera. Gero muntaia, hasieran ez genituen zenbat gauza gertatu dira, adibidez zergoekin, hasieran ez genuen pentsatu eta jarri genuen hau gorago eta ez zuen zergoa ikutzen lurrearekin eta ez joan. Gero programazioarekin jarri genuen hemendik detektatzen bazuen, aurrera jaten zen, hemen detektatzen bazuen, anuntzioatzen zen, baina bilak batera ikusten zuenean ez zuen funtzionatzen, eta hori hobetu izan behar dugu. Eta azkenik itxura. Hau jarri diogu zen margotzen genuenean, zegoen esen ondo gelditzen marrazketa. Hobekuntzetan bi bereiziki eduki ditugu, eta izan dira gurpilak. Bi gurpil handi jarri ditugu aurrealdean eta atzaldean, bestela proiektua aurreruntz edo atzeruntz erosten zen. Eta baita, APNB inventorrekin lortu dugu piztea eta itzaltzea. Geure lehen ideia zen botoi batekin, baina nola ihes egiten du ezin genuen itzaltzen. Jartzen gauzak izan dira zazpi ultrasoinu, bi aurre, bi atzen, eta alde bakoitzen bat, eta gero goran beste bat, eta gero bi sedego, hemen, beran, eta bilet. Eta hemen dago programazioan bideo bat, eta, esplikatzen hasiko nahi. Aurretikan zerbait detektatzen bau, alde bateak amutzea, gero alde baten detektatzen bau zerbait beste aldeaka giratuko, beste aldean detektatzen bau beste aldeaka, eta aurren eta goian detektatzen bau zerbait aurrak aseituko. Eta gero horietak beti piztuta daude moitzen. Eta hemen, funtzionamentuan bideo haukau, gero albaio jarriko funtzionamentu, baina ez dut ikusteko.
Erabili ditugu materialak, hauek dira, kartoia erabili dugu estruktura egiteko, eta gero pinotxo papera soinekoa egiteko, eta arpila dekorazio bezala egiteko. Gero silikona dena itxasteko, eta hasieran margotu genuen arren, gero koloretako papera jarri genuen, gero esan duen bezala margoa ez delako oso ondo geratzen, eta hola itxura politagoa geratzen delako. Bueno, proiektu honetan zehar gauza asko ikasi ditugu, horien artean app Inventor aplikazioa erabiltza. Egia esan da bakarrik taldeko batek erabilizun, Jose Marik, baina guztiek hartu genuen ez parte proiektuaren sorkuntzan, guztiek pixka bat gutxinez ikasi genuen. Eta gero ere, irude imprimagailuan gauzak imprimatzen ikasi genuen, kasu honetan basea, serboak jartzeko basea egin genuen. Mirakoa. Eta azkenik, erreflexio hausnarketa modura, esan dezakegu gauza bakarra, hau da, denbora gehiago eskaini bageni edo, hasieratik edo denbora gehiagorekin hasi bagina antolatzen, agian arazo asko aurreztuko genituzke, baina egia esan da, improvisazioak ere proiektuaren zati handi bat hartzen du. Adibidez, soinekoa eta hilea improvisazioa izan ziren eta emaitzarekin nahiko pozik gaude eta oso harro gaude gure proiektuaz. Eta orain, jarriko dugu pixka bat martxan. Kaixo, gu temako pentsatzen ferietako gantxo makina bat egitea erabaki dugu. Eduki ditugun rolak izan dira Mikel programatzailea, Saron proiektu osoaren diseinatzailea eta piezen diseinatzailea ere bai. Eta ni izan naiz project managera eta tailerreko arduraduna. Tailerrean egin dugun lana izan da estruktura osoa, egurrez egin dago, eta paretak eta dena eusteko erabili ditugu eskuadra txikiak eta silikona. Gero margotu dugu kanpokoa gorriz eta barrukoa txuriz, eta hemen barruan dena gorriz margotuta dago. Honetarako hau da hor ikusi daiteke hobeto, baina hemen dago mekanismoa. Barra hauek tornilloa bezala daude, tornilloen nortzak dituzte eta beste pieza bat dago orduan. Motore batzuk barra hauek gidatzen dituzte eta horregatik bi pieza hauek batera mugitzen dira. Eta gero beste bat dago hemen, berdin-berdina, hau aldeetara mugitzeko. Eta hemen hau jarri dugu, bestela pieza hau erdiko hau deskonpentsatuta gelditzen zelako. Gantxo honean mugimenduak gutik kontrolatzen dira, mugikorretik, baina ezin da ezer egin lehen aurreko zulotik txanpon bat sartzen ez baduzu. Programazioan 3 variable talde ditugu. Bat Bluetooth bidezko mezuak kontrolatzen dituena, txanponaten kudeaketa kontrolatzen dituena, eta hemen ditugun ultrasoniu sentsore
batzuk kontrolatzen dituztenak. Mugitu daiteke makina, baina ezin zara gehiegi gerturatu iskinetara ultrasoinu hauek detektatzen dutelako kaxa. Bueno, hainbat zailtasun izan ditugu. Badidez, programaldetik ez dugu material honena izan, 3 plaka behar izan ditugu 2 errez zirelako. Eta infragorriren bat eta motoren bat ere ez zebien oso ondo. Gero programa oso komplexua zen, hasieran uste genuen baina askoz gehiago. Eta nahiko desente ordu berri izan ditu. Eta bueno, ez daki ni ez naiz izan programatzailea eta ez daki zailtasun handia suposatu duen, baina app inventor erabiltzen ikasteak ere 2 klase berri izan zituen ditule. Eta mekanismo aldetik, piezak enprimatzerakoan milimetroko diferentzia zuloak egin bat ziren, baina inprimagailua ez hain zehatza eta batzuetan ez zuen balio hainbat ordu behar izan zituen piezak. Eta, bueno, ez nahi zaila, baina irude inprimagailuak zailtasunen bat ere sortu dugu. Berriro proiektua egin behar bagenu, hobetuko genuke denboraren kudeaketa, zen azkeneko momentuan eduki ditugun Sarone esan ditugun zailtasunak azken momentuan konpondu behar izan ditugu, eta gero ere txukuntasuna, zeren proiektua bukatu genuenean zegoen kable guztiak zeuden oso gaizki jarritak eta zegoen dena botata proiektu osotik, eta hori hobetu beharko genuke. Eta maileko zunketa bezala, uste dugu antolakuntza garrantzitsuena, bestela zailtasun asko izan ditugu. Azken egun arte egon gara lan egiten eta batzuetan uste genuen ez dela bukatuko proiektua. Eta gainera, hasi genuenean proiektua uste genuelako askoz errazagoa izango zela, baina hasierako mekanismoa ez genuen ondo pentsatu, eta programazioa uste genuen baina askoz konplexuagoa zen. Uste dut hasieratik hobeto pentsatu behar dugula. Kaixo, gaur ezagatuko dizugu gure proiektua zertan datza. Gure proiektua ikusi dezakezun bezala da, edo dago oinarrituta Google zelai batean. Berez, hemen daukagu kaxa moduko bat, eta hori gotzen zuenean, bakit ikusten den, dago plaka eta kable guztiak, berez oso polita ikusteko. Eta orduan, hartzen zuran pelota edo zerbait, esertzen zuran porterian, edo hemen bi ultrasoinu ikusten dien, detektatzen dutena gol bat markatu dela, eta orduan, hemen lau LED, bi alde bakoitzean, eta orduan, piztu egiten dira edo deitu egiten dute, eta aldi berean jarri dugu hemen zumadore bat ezen ikusten, hainbat nota jotzen dituena gol bat markatzen denean, eta gainera hemen jarri dugu, ez dakit ikusten pantalla LCD bat, beraz, kableak hemen egin dugu zulo bat, gero kableak sartu alizateko, eta jarri dugu struktura hau kableak ez ikusteko, eta gero jarri dugu struktura hau atzeduko partia ez ikusteko, eta berriz gol bat sartzen bezun bakoitzean, puntu bat gehitzen da hemen ja daude 4 puntu. Eta nahi bezunean berriro hastea markadorea ematen diozu hemen dagoen botoi bati, eta hasten da berriro markadorea eta gero ja hasi daitezke berriro funtzionamendu osoarekin. Nakago bideoa. Bideoan beretik ikusten da azaldu dizuedana. Hemen
probatu genuen aluminezko bola batekin, baina gu beraz egiten hori da pinpon bola batekin. Gero hemen ikusiko da nola sartzen den, txutatzen den baloia porteriara. Eta hemen agertzen dira ultrasoinuan, dira bi pare, hemen daudena. Eta baina porteria egiteko behar izan genuen gu sortzea gure porteria propioa esketxapen eta gero egitea zulo hau. Hemen ikusten dira bonbilak nola pizten diren. Eta gero, zumbadera ez da agertzen, baina dago horrean. Eta hemen agertzen dira ja puntuak, 16 puntu. Eta gero ja agertuko da nola ematen diogun botoiari markadarea zeroa bueltatzeko. Izan ditugun zailtasun teknikoak. Hasiera batean, kaxa hau sortzeko bisagra bakar bat jarri genuen herrian, baina gero erabaki genuen alde bakoitzean jartzea kaxa asko mugitzen zelako goiko zatia. Orduan, aukeratu genuen bat alde bakoitzean jartzea. Orduan, gero izan genuen horrengo arazo teknikoa izan zen LCD pantailaren sartzeko neurriak, hemen ikusten duzu tapa bat dela, baina ideia zen guztia kubritzea. Eta ero baita izan genuen problema markaderarekin ez denuelako inoiz erabili pantaila LCD bat eta variable mota berri bat erabili behar izan genuelako. Gero gradak hasiera batean ideia zen errazago batean egitea, baina ero nola denbora soean geneukagun egin genuen horrelako grada batzuk, baina ero ez ziren oso mundu heldatu. Eta ero denbora aldean ezen zailtasun tekniko bat izan, baina izan genuen konfinatu egin guztiak proiektuaren hasieran beran. Gustatuko egiteko denbora gehiago izan bagenu, grabak hobeto egitea, zeren azkenan ez ziren oso ondo gelditu. Eta gero markadorerako kaxa hobeago egin eta markadorea bakarrik zenbakia jartzen duenez, letrak edo horrela jartzea etxekoak eta kanpokoak. Gure esnarketa izan da, konfinamenduaren eraginez, agian ezin gara oso ondo antolatu beharrik, ezin gara oso ondo antolatu, baina horren ondorioz pixkat gehiago ondo antolatu gara. Baina taldean lan egin azkenean lortu dugun emaitza, proiektuaren emaitza, hau gutxo gara bera izan nahi genuen izatea, eta orduan harra gaude pixkat zeratik ondo gelditu da. Baita ikasi dugun nola banatu egin beharrekoak eta bekideen artean, azkenean guztiok pixka bat denetarik egin dugu, agian Iraidek gehiago egin du, soz gehiago egin du bitlog eta gero Inigotan eta guztia pixka bat gehiago tailerrean egin duela. Eta baita guztiok elkarrekin oso garria izan gara, gure ustez laura lan egiten ondo ibilela. Eta bezan da. Gaur gure proiektua azalduko dizugu, Elbarrientzako kotxe bat da eta steering-gultxe izena du. Gero nahi baizu ezaltzen dizugu zergatik. Nik kotxearen funtzionamendua azaltzen hasiko naiz. Gure Elbarrientzako kotxearen funtzionamendua, kotxe normal baten funtzionamendua bezalakoa da. Aurrekaldean, bi gurpil ditu eta atzekaldean soporte bat jarri dugu. Kotxea aurreaka, atzeraka eta alboetara mugitu egin. Eta horretaz gain aurrekaldean ere bideak jarri ditugu botoi bat zanpatuta itzali eta piztu egiten dira. Baina berezitasunak atzekaldean daude. Kapo normal bat dirudiena, benetan aldapa bat da. Eta orduan botoi bat zanpatzean aldapa jaitsi egingo da eta aldapa jaisten den bitartean zumadore batek soinu egingo du eta beste argi batek birbir egingo du. Horretaz gain, beren kotxean sartzen garenean, barrualdean ez dago aulkirik, pertsona dagoeneko aulki batean ibiltzen delako, eta lurrean sentsor infragorri bat jarri dugu, zerbait edo pertsonaia barruan dagoela detektatzen duenean, eta baldin eta pertsona berriz ere botoia zanpatzen baldin badu, berriz ere aldapa ikotzeko.
azkenean, aldapa egiteko serbo estiratzaile bat erabili dugu, eta aldaparen bestaldean bisagra bat jarri dugu mugimendua errazteko. Eta gurpilak egiteko bi serbo jarrai erabili ditugu, aurrera eta atzera egiteko bi serboak aurreraka eta atzeraka mugituko dira, eta alboetara mugitzeko, adibidez ezkerrera mugitzeko, ezkerreko serboa geldirik geratuko da eta eskubikoa aurrera egingo du bere ardatzaren inguruan biratzeko. Eta horretaz gain, gure kotxean gauza asko botoien bidez funtzionatzen dute, beraz botoiak modu digitalean egitea erabaki dugu, horretarako app Inventor aplikazioa erabili dugu eta horrela geratu dira azkenean kontrolak. Eta azkenik ere, kotxearen aurrekaldean bi bisagra jarri ditugu, eta kotxearen behian ere trampilla moduko bat, arazoen bat edukizkero, arazoa konpondu hori izateko. Bale, bani, hobekuntza dugu, ze hobekuntza egingo genukeen berri hasiko bagenu gure proiektua. Lehenengo, gure aldapa nahiko aldapatsua da, eta kotxe hau elbarrentzako pentsatuta dago, eta nahiko zai izango zen elbarri batentzako aldapa hori igotzeko. Baita ere, uste du, adibidez, aldapa igotzen, aldapa igotzen denean, utxune bat geratzen da hemen, eta horrengorako nahiko genuke aldapa hau guztiz iztea, eta baita ere aldapa hau asko erortzen da, eta horrengorako nola pegamentu gehiago erabiltzea. Baita ere kotxea uste dugu nahiko altua dela, eta horrengorako igual nola txikiago eta zabalago egitea, eta baita ere uste dugu kableen eta botoien antolatzea nahiko ez dugula oso ondo espazioa aprobetatu ezkeren kableen alapikapena nahiko korakutza delako. Nik izan ditugun arazoak azalduko dizkizuet. Lehenengoa izan da guk nahi genuen botoia zapaltzen duzun bitartean autoa mugitzea, baina ez zen nuen zapaltzen bazera egitea. Eta hasiera batean ez duen lortu, baina ondoren app Inventor konfigurazio bat dagoela, da dautan botoia zapaltzen duzun bitartean mezu bat bidaltzea, eta beste bat botoi hori baduzu zapaltzen, beste mezu bat bidaltzea. Eta gero bitloken jarri behar genuen stop hori bidaltzean kotxa gelditzea. Gero izan genuen beste arazo bat izan zen flikat. Zen guk dena, irude impresorekin egin nahi genuen, baina horrerako dena hasieratik aurreikusi behar genuen ze luzera eta hori jarri, eta arazo bat izan genuen konfinamenduan, ez genuen zerboen eta hori tamaina, eta egin behar genuen bilatu interneten eta hande bidalizugu. Eta gero beste arazo bat izan da montaia. Gune genuen dena silikonarekin pegatzea, baina batzuk gauza batzuk ez ziren ondo itxatxi, eta hemen adibidez hau dena itxatxi behar genuen torlojoekin, baina oso zaila egin zitzaigun hau dena ondo torlojoekin itxastea, eta hiltze batekin egin behar genuen zuloa, eta gero torlojoarekin ondo apretatu. Proiektuaren amaiera egin dugun hausnarketa nahiko positiboa izan da. Azkenean talde lanean ondo konpondu gara, lehenengo lana banatu genuen, baina azkenean guztia egiten bukatu dugu, gutxi gara bera. Eta horretaz gain klasetik kanpo ere ordu asko sartu behar izan ditugu, baina partaide guztiak geratu gara, eta hori azkenean lantalde ona izan da. Eta orain aurkezpen amaitu baino lehen, erakutsi nahi dizuegu gure azkeneko emaitza. Azkenean arazo bat izan dugu aldaparekin, leheno bazio joan, baina orain askatu egin da, azkenean denbora guztian destogatzen delako.